Guki ez dela hasi bat eraso guzti hau. Gogoratu behar da, aurretik 1888ko hainbat kide auzipetuak, epaituak eta zigortuak eta orain kartzelan zigor osoa betetzen ari direla. Tartean izan dira baita ere beste zenbait gazte era berean auzipetuak eta zigortuak. Batera egunekoak gaur daude, gu gatoz, eta beste 200 bat kide oraindik beste pare bat urtetan gelditzen die hor lan politikoa egiteagatik horako akusazioekin, ezta? Guk egiten dugun kokapena bentseta, herri honetan disidentzia politikoa zigortua kriminalizatua izan dela eta garbi gelditzen dela ez dela lan politikorako eskubiderik izan, ez? Eta orain gaur, basan leike, nahiz eta beste garai batzutan egon, eskubide hori urratua jarritzen duela, ez? Azkenendek garai baten ondorio, ez? Ematen dek alako mozkoraldi errepresio bat, azken harritzalea lekuz kanpo utzi nahi diena, eta beste juk danai jotzen, ez? Oain, gartzoni eskaratxeak eta egiten nahi dien garai honetan, goatzeak omnie, dana eta dane logika hori horren peneo, ezker harritzaleen eremu guztik lekuz kanpozteko saiakera bat eintzila, ez? Eta karo, lan horieteko garaien, evidenteak, heldu gaztetan joziek, baina gazten kasun, akaso, ratzia izaera horio, sagonikek, neurri baten hartu hola, azken baten ezin momentu politikotan belaunaldi berri jukorren, geroa bide ardura badaukinak hartzen jumardienak, lan hori hartzen jumardienak, eta usteat, gure kasun, nahiko evidente izan zian, atxilotu errepresio aldi mozkoraldi hori izan zala oso indiskriminaten horri baten, ez? Batetik gazte antolatuk, bagerean, ez? Garaiko ezker hartzaleko gazte egituratan lanen haitzen ginenak, baina gazte jotzeko garaien, azkenen, aiatze puntu bat, moitzen den gazte guztirio jotzen hasten diena, eta gure hauzien nahiko evidenteak, gere batzuk garaien ezker hartzaleko gazte antolakundetan ardura politiko batzuko izandako jendea egituratan da lanen eginena, baina baita harrapatzen dira azkenen horre txikiat izan zian urte eta 2 urtetan, 200 gazteen kontrako atxiloketako izan zituen, eskualdez eskualde, eta ratzia bitan azkenen harrapatzen ziren, baita bai ezkaratzeroko egitura politikotan lanen eginen jendea, baita gaztetxetan lanen egin jendea, gazte movimentuen eremu ezberrietan lanen egin jendea, ez. Torturatu, bakarren bat kenduta, bakarren bat justu gaixo zelan da holako zerbaitigatik, eta gero ondoren goken guzti atxilotak egin txunak. Ez da, 2010ko sareka dagok eta horren maikadak. Espainia atxilotak nintzat. Arrazoi asko ez dago bakarra, ez? Nik uste dut gauza hauetan beti arrazoi bat baino gehiago bilatu behar dira, ez? Baina, batzuk patzearen, nik uste bat, oportunitate politikoatik, izan lehike, ez? Gure ustez, momentu honetan estatuak, PP-ren gobernuak ez du nahi inondik ere gatazkari lotuta egon dien zenbait ondorio konpondu, kartzelatako gaiak, presoen egoerak, hauzi guzti hauek, ez ditu konpondu nahi besteak beste horrekin benetan Euskal Herrian egon den hauzi politikoa lehen planoan jartzea alerazten dulako horrekin. Garai berri eztek bakarrik ustea garai berri badek, izan badek, evidenteak, ezker hartzela eman dizkiden urratxak, dituk, garai berri bat iriki dira, erakundeek emandak urratxekin garai berri bat irikik, ezker hartzela beho sotasunen eman diken bidekin garai berri bat irikik, eta horren argi oso evidentearek Euskal Gizarten gehiengok txalotu, babestu eta eskertu indiken garai berri baten irekirekela. Horremaek, Madri entzako ez daula garai berrik, garai berri daula, eta igual kaltekin daula garai berri horrek. Horren, garai berri egon badek, ez dek gizarten sentimentu bat, gure sentimentu bat, eta gure epaikietak seguruneak garai berri baten ematen nahi dielako, beste erabilpen politiko bat izangoik Madrilen aldetik. Evidenteekenak garai berri hori, Madrilgo ardura gabe batzuk ez diela nahi, bultzau, eta nahi dela, aldeantziz, nahi dela horri bidea itxi. Esatek, gizartek, hemen zegoen evidenteekenak, garai berri hori nahi baldin bai hau, eta usteat, evidenteekera, Euskal Herritar, zein persona normali galdetuzkio, zer nahi dek Euskal Herrin, ze Euskal Herri nahi dek, egotea, egintemente esangoik, paken da, konponbiden ere egitako Euskal Herri bat, nahi dola. Problema zein dek, igual batzutan pitzatzea dola, hori etzian nungo maitan, etzia zeinek egingo dula, eta horre indakotana oso ondo zeok. Aurre ez atzea honen ikustean, Madrilek ez dola nahi
bideo hori ireki, guk baina batzutan simil bezala biltzea hau ez, halako zubi baten kontu ez, alie, bentzegela zubi bat, zubin bestalde entzegela konponbidea, eta batzuk nahi die, oaitu jartzen harrik, gu gatazkan eremon gehatzeko. Eta hori esate jaunek, modua gerra herri honek danak elkarrekin modu bateratu bat entzegi, zubi hori pasagarra, konponbide zubi hori pasagarra. Dana elkarri besotik heldu, eta gatazkatik konponbidea, herritarren konpromiso horrekin bakarrik aiauko gara ez. Orduan, gu nahiko nik ebintzat, gure epaiketa izatea, igual Madrilgo batzu nahi diabili, herri honetan berriz gatazkaz, eta hor lokatzotan bueltak ibiltzeko, pixagat Euskal Herritarren esku bazeok, epaiketa izan ordez, beize gatazka betikotzeko aitzaki bat, izatea herri honetan betiko konponbide etortzeko aitzaki ez. Orduan, barri honak, ogu nahiko honikena, pixanaka jendei, bagoitze bere neurrein, da beha galdon neurrein, da beha nahi duen neurrein, baina konpromiso txikik areagotzeko garaile badek, zaizkenen Euskal Herritarra bakarrik, lortu zeitiek, gaur gaurko ikusten egorakin, gehon eskutan bakarri ziok, konponbideen zubi hori ere egitzea.